Aupa dano eta ongi etorri Astrapala podcasteko lehenengo saiora. Esperimentutxo honen lehenengo saiakeria izango da hau, eta gure asmoa da bi astian behin saio bat itxia, beraz, adi egon gure sare sozialei, bale? Eta, gaurkoan oso gonbidatu berez daukogu gurekin, gure lagun eta artista Idoia Zurmendi. Atzalde hon, Idoia? Atzalde hon. Hasi aurretik eta guk zure aurkezpenien hanka sartu ero ez dien tituluak emun aurretik, zela deskribiruko zauke zure burua? Zezare musikari, abeslari, artista... Nik uste dut nina zela musikarixe, ez naz ikusten abeslari bezala, eta hori musikari bere osotasunien. Ze ondo. Ederto. Oin gure programan, hemendik aurrera beti errepikatukoen bi galderatxo zuretako Ido. Zein da gorroto duzun soinu edo zarata bat, eta zein maite duzun bat? Bale, guztetan ez jaten soinu bat da kontzertu baten akopletan diesenien bi soinu, mikro bat eta beste mikro bat adibidez. Eta guztetan jat, orkesta bat afinetan dabilenien sortzen dan soinu kaotiko hori. Hala, que guai, zu politxa. Eta onja hasiko garen, ganorazko galderekin ero behintzet pixkat gidoian dako unakin. Musikan mundutik jodozu, baina badaukotzu ero aukidozu harremanik bestelako arte formekin? Harremana bai, baina ez harreman estue, musikakin adibidez bai, baina euskal dantzak inizen dute urte askotan. Guztetan jat marrastie, baina, ez dute dominetan arte horrek. Guztetan jat, baina ez ditut dominetan. Bale jarraitzen dugu. Esan geiketxean beti eukidozula gurasuen babesa, ez da, zure bide hau jarraitzeko, eta alata bezan geike, karrera konbentzional bat ez itxia, ez dala erabaki errez bat. Zelan izen da prozesu, hau Idoia? Esan izen erreza, zuek ikusi zinuten, bai. Nik uste dut dala nire inguruen ez talako egonolako, ez talako bide hau zabaldu, lehen hau, ez dakidan herri txiki bateko egarelako, bize da hiri handi baten kasu gehiago dauzela, eta izen zan zaiez, ez nen planteau lehena, aurretik ez nen planteau bide hori hartzie. Eta gero bai ikustenela argi, zala gurenena benetan, baina azkenien dauz oztopo pilo bat, ez? Irakasliek ez daue oiko bide bat bezala ikusten, eta zalantza hori, beti ikusten dozu musika hobi bezala eta pentsetan dozu momentuen izen aldara zure karrera profesionala, sortzen jatzu zalantza hori. Eta honekin jarraituz, esan dugu ez, bidez konbentzional bat hartu dozula, baina zela baitzen bidez konbentzional honen baitan badauzela baitzeko estruktura bat ez, musikai dagokionez, izan alda moduan kontzertu munduan sartzia adibidez ez, baina badau bestelako biderik mundu honen baitan? Hombre, musika mundue beste mundu asko bezala da super zabala eta aldozu bide desberdinek hartu. Kontzertuen mundu da mundu txiki bat, baina, gero izen alza musikako irakasle, izen alza orkesta bateko zuzendari, violinista ez dakizu orkestatan, eta desberdinek daz. Eta hortik tiratzen apur bat, jarri ginen pentsetan, eta gisa da, musikan munduakiko da zela aurreritzi edo klixe pila bat, ez? Asumiruten dogunak, barrutik ez dakit, kanpotik behintzet asko, zelan funtzionetan dauen gauzek, eta holan, badauze hoze konproba hau alizen dozuna, ez dala inundik inora espero dugun morukoa? Batez be, dala, lan asko inbidan mundu bat. Emuten daue, kanta bat itxi eta jentien gana eltzi dala super erresa, baina horren atzien dauen dana, depende zuke baizelan hartzen dozun bide hori, baina asko ikasi da, jente asko kinegon biza harremanetan eta daulan asko atzetik. Eta plano personal hau baten, zuk txikitxotan idealizauta zaukotzen musikan mundua ero, eta espero zinun, oinzazen puntura aiegetia? Enauken oso idealizaute, ez dakit. Ez dut bez sekule imaginau zer alkonenin nagusitan. Zentretan haze, itzen dut musika eta listo. Ez dut pentsetan beste dozertan. Zetan die desberdinak, oindala bi urteko Idoia eta gaur egunekoa? Oso zaila.
A ber, ez dakit asko aldatu nazen, danok bezala, zuek be aldatu zarie 2 urtetan, suposatzen dut. Hasi naz, nauzi zauenaz, eta horrek eragin zuzena dauko musika munduen be bai, batez be, bueno, oin bai igerri dotelako, aukeraketak inbiotela, eta zalantza hori ez, lehen igual izen alzan haundi zau, eta oin badakite bide bat hartzen bot, bide horre asko minazela tope, eta hortan bai sentitzen az desberdin indartxu hau edo. Eta estenarizio gaineko eta estenarizio azpiko idoia, zertan desberdintzen dira? Nik uste dut ez dela oso desberdin, Ze, bueno, estenarizioen nagoenien azkenien nire kantetan dutenien bilusten naz, Osea, ni olakoen naz, niretako musika da nire hizkuntza bat edo nire barrukue kanporatateko modu bat, orduan azkenien bilusten naz, ez dakit, ez dut askotan pentsau, baina ez naz oso desberdin ikusten. Bueno, esan duzu ez, estenaixo gainien zuzarela, eta azken urtean bizi izan duzu esperientzia herri askotan, estenaixo baten gainean egotiana. Aber ulertzen den galdera, baina ze balantze ingo zeuke ikuslien feedbacka eukitzean, baina aldi berian estenaixo gainean egon aldien presiño edo tensiñoak jasatean artean. Bai, presiño hori nik uste dut dala gehiago, estenarizora igo aurretik eukitzen dozun presiñoe. Ze behin, nire kasuen behintzet, behin ja estenarizora igotzen azenien ja itzen dut dakitena. Osea, ez dut pentsetan beste ezetan, eta orduen balantzie super horrek atute dau niretako, ze jentiene feedbacka ikustiek azkenien zuri animetantzu gehiago emutera, eta hori presiño izen alda gehiago horren atzien dauzen momentutan. Claro, bai. Hori, esan dugu ez, plaza asko zapaldu dituzula azken urtean, eta on ja lehenengo tur txikitxo hau bukatuta, bukatziar daukotzula, ze plazakin geratuko zitzen, zeinetan sentiruzare erosuen eta segaitxik? Bai, plaza bakoitzak beri euki dau, baina ez dakitze geratuko nintzen jasaldiko kontzertuaz. Izen zen udako edo jiratxontako lehenengo kontzertue, eta izen zen superleku berezize, jasaldi zen niretako beti zen da festival bat superimportantie, eta gero leku ebe bai, itxasora begire. Eta batez be, nik uste dut honegaitxik dela, zauela nire inguruko jente asko, publikuen, eta zen leku desberdinetako jentie, baina bildu zala hor kontzertu ikusteko. Eta igertzen zen, girua oso bai. Bai. Bueno, proiektu politxa dauketu esku artean ontxe bertan, Ilun eta Abar proiektua, hain zuzen be. Konta gapurtxo bat, nondi datorra hau, ze bidetan doie gaur egun? Mariak iguela alduztra gondioz. Ilun eta Abar sortu zen edo hasi zen aurreko urteko azaroan, gutxi gora bera. Kutxa kultur musikak emundako beka baten laguntzai esker, apunta unitzen holan jakin barik zer zan oso ondo. Akorretan az WhatsAppeko mezuan, apunta unaz ez dakin. Eta ipiniot zure izena. Hori, agertzen zare hor. Bai, eta berez apuntetako inbizen bakarra zan proiektu bat aurkeztu, holan labur. Eta hori, Maria eta Bixoka segitzen kanta batzuk sortzen jau indala urte batzuk, eta okurriru jaten politxe izen alzala hori aurkeztie. Eta guztau jakien, emun zuztien beka hori, eta segitzen urtarrien ja atope, eta joen da dana... Eta atope garraitun da. Bai. Ze ondo. Bale, a ber, gazte izen da, azkenean hori komentau dugu ez, mundu zaila dala, ez dakiz zer, zelan, zein izan da zure prozesua, zelan erabaki dozu zen horabidetan jo? Eukidozu, ez dakite, erreferenteren bat, edo intuiziona, edo zelan izango zeuke izan dela? Intuizioaz bai, ibilinaz bastante, baina bai inguratunaz jente honaz, eta asko ikesi dut eta asko lagunduztie be bai. Azkenean ni hasi berri zenaz, eta dauz gauza asko nik ez dutenak ulertzen, ez dakite zerena da bizen berbetan, eta aukitze
jente ona, baina ez bakarrik musikalki lagundu aldozten jentie, osea, lagunek bebai eukitzie apoio onak, izen da nietako faktore importante bat hortarako. Bueno, Ido, zelan deskribiruko zauke zure musikia? Galdera zaila, Bai, gainera da galdera nahiko iko bat galdetik ze estilotako musika itzen duzun. Eta ez jat asko guztetan, etiketetien nire musika, ze ondikon best ez dakitze musika mota itzen duten. Osa, oina zinaz. Baina, bueno, bastante estilo edo, bastante musika mota ikutzen dut, dauketelako referente asko, bai. Osa, ez daukete referente bat eta jarraitzen dutzet berai, dauket referente desberdinek. Eta guztetan jate probeti eta nire burua ikustie estilo mota edo musika desberdinetan. Baina bai dala oso gardena edo nik uste dut bai transmitiruten dauela, oza, bai letrakin edo bai musikakin edo bai ni gitarriaz edo pianoaz, baina bai dala nahiko transparentia. Modu batera ero bestera Ido, esan geik zure musika sartzen dela neska gazte euskaldun kategorixan, ez? Eta gureko gabon jakitza zenbateraino pixatzen dago neska etiketa horrek eta zenbateraino gazte etiketa horrek. Hau da, jasan izan duzu sekula konparaziorik o paternalismo jarrerarik? Momentuz, holan konparaziorik ez dut igerri. Egixe da, oin dauzela Euskal Herrixen behintzet, gerotan neska gazte geixau musika munduen. Eta nik gainera esango nauke ointxe, urteten dabizen neska gazte horrek diela mutilek baino geixau, nik nire inguruen ikusten duten agaitzik, Orduen alde hortatik ez dute ondikon konparaziorik igerri, baina nik uste dut beba izen leikela alde hon bat. Oin jentiek bebilatzen dauena igual da gaztetasun hori edo freskotasun hori aukial dauena neska gazte bateko. Goken galderatxoa preparauta aurrera bitxeko, baina, bueno, jake urten dan gaixa ari hortatik ingautira, gaur egun neska gazte desente dauzela esan duzu ez, eta esan geike modu baten bestera gehitzen da biela gainerako puru hori, zelakoa da harremana zuen artean Ido? Elkartasun harreman bat esango zeuke sentiru aldo zuela, o geixau da lehiakortasun kompetentzia harreman bat? Egizetan sorpresa bat erundote horreaz, ze lehenengo momentutik igerri dut kriston ambientie egondala neska gazte horrein artien. Eta ni musikari hasi berri bezala sentiruna super babestue nire referentiek diesen neska askon gaitxik eta dau hori komunikazio konstante bat gure artien eta dozertarako laguntza eskaintzen da eta dago oso guai, oso guai dago. Ze ondo. Bueno, esan dozu ez, aipatu dozu daukotula jente onasko inguruen eta dakiguna gaitxik behintzet proiektuko taldekideak die gizon esperientzia dunak edo hainbaten ez. Esan dotzu horrek asko lagundu dotzula eta oin apurtxo bat ja irudixan eta zentretan kontzertu baten aurretik zenbat tardetan dago eurek preparetan eta zuk zenbat? Zintzu die desberdintasunak esango zeuke? Eske nik ez dut, nina zegoel, nik ez dut, nien asko preparetan adibes kontzertu horretik. Dauket taldien bat dana bastante pijo, eta tardetan honik baino gehiago. Baina bestelan, nik gure taldien behintzat ez dut ikusten diferentzia hundirik alde hortan. Vale, eta gero zure irudixa esadozu ez? Bueno, entzala preparetan asko, baina azkenian egin baten obestian erabaki bat da ze irudiemun. Zelan esango zeuke zure irudixak laguntzen dotzula zure mesua transmitiruten? Ze, bueno, esan izen daue adibez bertsolari batzuk edo oholtza gainean ibiltzen den jentiak, ez? Igual da zela bi modu edo horrei aurreitzeko. Bat dala, jantztia alik eta modu simplienian edo argi geratzeko zein den mesua, osea, transmitiruteko mesua bakarrik eta jazta, nahiz zure presentzia oholtza gainean egon, eta bestalde batetik, beste batzuk esaten dabe hori, erabiltzen dabeela irudixa beste erraminta bat moduan edo. Momentuz, musikari hasi berri bezala, uste dut, nire kasuen behintzet, jendien gana heldu bidan lehenengo gauzi dala musiki. Osea, jendiek ondikon ez duzte ezagutzen, eta nik itxen duten gauzi da musika, orduen lehenengo heldu bida euren gana musika.
Orduen bai pentsetan dut, nire kasuen bai jastena ze nahiko simple, ze bilatzen dutena da hori, osea, jentieke lehenengo jasotie musika, eta gero ja behin dauketenien nire lekue, bai ahalkot esperimentau eta montau show bat edo gurotena, baina momentuz ustote hortan zentrau binazela. Publiko ebe hortan zentretako. Bueno, ido, sortu dozu disko bat, edo, bueno, kutxentre esan ike labian dauela ja, edukisa ja sortuta dauela, perspektiba purtxo batekin, ze puntutar arte esango zeuke dela pertsonala abestixen edukisen autua, hau da, ze puntutar arte idok sortzen dau bere barnetik ataratako, hau ze puntutar arte da bestiek espero dauiena zuk sortzen dozuna. Nun dau muga hori? Hombre, puntu hontan, uste dut ondikon kantak bai diesela nahiko pertsonalak, ze ondikon jentiek ez dau jaso nire, osea, nire aurretik ez dau jaso nire referentziarik. Orduen ez dago espektatibarik. hori da, ez dago espektatibarik. Orduen nabilitzen gurotena, eta gero ja gauzi aurrera badoie, bai, igual gauzak aldatzen diez, nik espero ezetz, dauket bastante argi hori, así que, bueno. Oso ondo, bueno, dator, galdera, potente, dano, favoritua. Zure diskoan, entzun ahal izan duguna gaitxik, daukotzu abestixak euskeraz eta erderaz. Hizkuntza autuei buruzko hausnarketarik indozu, badakit baiet, porque nirekin itxan dituzu beti, baina galderia da. Autokonstiente bada, hizkuntzatan inkantuak, edo hizkuntzak aukeratzen zaituzu, edo ze ikuspuntu daukotzu. Ba, nau, bastante ados izaroa. Ez da behi batu izatik hemen, Bueno. Bai. Nire kasuen behintzet, bai, gehienak diez euskeraz, baina badaukete pare bat erderaz. Eta ez dakit, osea, kanta horrek sortu diez, okurriru jatelako hitz joko bat edo esaldi bat, eta ja hortik jarraitxotelako, eta bebai, kanta bat baldin bada nire aititan dako, eta nire aititak itzen daue erderaz perba, edo bere zaera zarrak diez erderaz, ba, urteten jat, osea, ez dut pentsetan, ba, inbiot erderaz, urten itzen jat. Baina, bueno. Bai, zimaz, da, betiko galda. Oso, ondo, eta honi jarraika purtxo bat, diskoko abesti batzun letrak zuk dakoak die, beste batzuk hemen gure lagun Mariakin elkarlanian idatzitxakoak. Ido, zure ustez zenbateko pixua esango zeuke daukola musikiak berak eta zenbatekoa letrak edo hitzek? Ba, diskontan antzera esango nauke. Letrak die super potentiek. Eta super argixek. Eta bai, nik uste baiet, gainera nik itzen dutena da, hori ba, Mariak itzen dau kanta batzutako letrak, azkenien letra horrek nire terrenora bebai eruen, eta nik bezentiro alizeteko letra horrek. Zaila izan alda, zuk inestozun letra bat zuri itxie. Baina bai, nik uste dute letrak daukiela kriston pixue proiektu honetan. Eta oina kontzertu desente mundu zula, bat ez behonudan eukidozun jiran ostian eta kontzerturen baten ostian sekula inor galdetutzu zerbait, ero komentau izan zu zerbait letrai buruz? Ero komentarixak beti degeixau musikan ingurukoak? Ke ba, esango nauke inkluso letren inguruen diesela komentarixo geixau. Euskeraz eta erderaz dieselako, eta hemen bueno, nik uste dut jenti bastante fijetan dala letretan. Ja, bai, emuten dago ezetz gainera, ez? Osea, beti pentsetan da ezetz, baina nik uste dut jentiak, osea, bai entzuten dauela eta fijetan dala azkenian. Bai, eta azkenien emozionetan motzo kanta batek, nik uste dut letrako hor daukola, ez? Osea, nire kasuen pasaudan, bueno, horregatik. Vale, galdera, simple, baina musikak beti transmitiru biko leuke mezu bat, zure ustez, edo izeleik estetikoki agradablia dan zeo zer, eta ja. Bara, hau debate, Nik uste dut, ja, estetikoki agradablia dan momentuen ja zeo zer transmitiruten dauela musikak. Egia da. Ja, bai. Ados. Gran punto. Osea, igual ez da, mezu garbi bat, osea, kanta batek itzen badau eriotzan inguruen berba, bale, badakizu ja eriotzan inguruen da bila berba itzen, baina baldin bada imaginau musika instrumentala edo letrakin, baina ez daukona mezu garbi bat, osea, ez dauena esaten eriotza, baina ja politxe da eta ja musikak be
ez dakit, musikakin sentitzen dozu. Ja, bai. Ez dut ezagutzen nikondikon pertsonarik esaten duztena ez daula sentitzen ezer musika entzuten dago. Eta ja, sentimendu hori nahiz, eta ez jakin ze hitzipini sentimendu horre jaso ez esabi sentiruten. Horixa. Oso erantzuna, A ber, gaur egun zazen lekutik erantzuteko galderatxo bat. Zaitxua igual, baina bueno. Uste duzu musikatik bizialko zarela ido. Hori da zure helburua bintzat. Eta hori hola balitz, ze baldintzatan uste duzu izango dela hori posible? Ba, momentuz ez da nire helburu hori. Osea, bai gustauko jaten musikakin zer ikusi ze daukon zozer baina... Hombre, azkenien be guk entzuten dugu musika eta etorten jakun irudixe da abeslari edo artista holtza gainien. Ba, eske lehen esan duten bezala, osea, musika barruen dauz mila gauza. Orduan bai gustauko jaten musika munduen lan itxe, baina ez igual holtza gainien. Bai, bide pila bat azoran dion, ez? Bai. Eskurriruteko behi bat. Eta ikesten nabil hortarako be bai, osea, kondikon... Ja, bai, denporea da. Bai. Lehen aipatu dozu hori, ez? Herri txiki baten jaixota eta zitza, igual desberdina dela, o bentsa zailtxua badala musikan bidea aukeratzea, eta ze eragin uste dozu eukidei dauela Aramaixoko izetiak, adibidez Aramaixon jaixo izenak, ze bueno, oin hori, Aramaixon hasi zitzen ikasten, gero egon ziten Gasteizen konservatori joan, oin Donostin musikenen, eta aurrera begira uste dozu urten bikosarela ondion urrun hau, zure bidea jarraitu alizeteko? Ba, a ber, bai gerten dut, hori. Oindala aste bete edo esazten, badek, la gente del pueblo tenéis los pies en la tierra siempre, la gente de la ciudad está volando todo el rato, se vuelve atontada, esazten. Eta, a ber, bai gerten dut, ze aste burutan adiez, bueltetan hasenin Aramaixora, sentitzenaz, eta hori, osea, a ber, imaginau famoso batek edo esan aldauena, baina nire kasuen be, nahuela Donostin asteo zuen, 1000 gauzekin buruen, azkenien, bai, diez emozio pilo bat, jente pilo bat, kontaktok ez dakiz zer, eta eltzenaz Aramaixora eta da arnazgune bat bezala. Eta bai gerten dut, oin, osea, mendik urtatutara bai gerrikot geixau. Egixe da, asko maite hotela Aramaixo, baina nik nire burue ikusten dut hiri baten. Osea, ez nire helburue dalako izetie super famosa, ze lehen esan dut ez dala nire helburue hori, baina bai ikusten dutelako kulturan dauzela aukera gehiago. Ate gehiago igual, ez da. Bai. Esan leike oinido, boom momentu baten zazela, kontzertuak, udako gira, diskua belazter, kanpotik bentzet, oso irakurketa positiboa dauka azken aldexan eukidozun evoluzioak ez, baina a ber, zein da ordaindu beharreko presizio honen aurrian, zein da ikusten ez dan alde ezain politxori? Ba, batez be, presinue. Eta, osea, holtza gainien ikusten ez da andana. Osea, hori justo da politxena. Eta jentik ikusiko dau super politxe, eta nik be ikusten dau super politxe. Baina horren atzien dauen dana, gestino danak, zenbat berba inbidan, zenbat pertsonekin, ikutu bidezen gai danak, ez dakit, da apur bate un poco turbio dana, baina osea, ikesten da, eta nina bil ikesten, osea, prozesu bat, oin sartu naz bete-betien mundu hontan, eta joemiko naz poliki-poliki. Baina bai da apur bat, ez dakit, pereza gehizen emuten dauen partie, eta ez dana ikusten, ez da hori, osea, apur bai, bate... emuten da, ez kantante, musika, eta itzen dut showak, eta jazta. Vale, bueno, apurtxo bat aipatu dozu, ez? Zaukogun galderen artean, baina ze lekutan edo ze egoeratan uste dozun zarela benetan zare modukua. Ero ze lekutan esaten dozun beti, bale, etxian hau, jazta. Bai, lagunekin, Aramaixon edo, bueno, lagunekin nagoenien. Eszena tokizen bebai, uste dut. Osea, bebainaz ni, beste modu batera, baina bebainaz ni, ze... Osea, eszenari zuen nagoenien apurrat azten dut beste dana, orduen... Bai, etxien egon alnazen moduen piano joten ni bakarrik, eszena tokizen naiz, eta egon egun pertsona begire, azkenien nabil dakiten ahitzen, eta horbe bainaz ni, uste dut. Bai, eta nik uste transmitirotuz bai, ez? Osea, azkenean eltzen da, bintzaten berzua. Bueno, esan geike momentuz behintzet, ez da hori ez zula denporazko zirkuito hontan ido, baina, bueno, azkenu dau potentetxua izen dau, kupauta ibiza,
inbiarri izan dutezu zeo seriei uko, ja, honezkero. Eta baiezkoa da, emuten dutu bertigorik etorkizunak. Indotzetuko eta pena gehixen emuten duzten gauzie da lagunekin egotiei. Gainera, bueno, uste hona zela pertsona guztean jatena asko lagunek zaintzi eta lagunekin egotie, eta uda hontan ezin izan dute gauza askoin lagunekin. Baina, bueno, gertuko lagunek badakisezetan abien eta ulertzen daue, orduen lasai geratzen az. Elkarrezketa gehiagoen bikotza eta eskursia eukitzeko. Bai. Bueno, esan dugu itxon dozula musika, euskera, zerderaz, baina azkenian, muten da euskal herrixan o euskeraz itxon dan musika dana dala euskal musika, etiketan barruan sartzen dan zeo zer, ez? Osea, esango zeuke euskeraz itxon dan musikia ze da, musika, eta ja, eta gero bakoitzak jarrikotza guretan etiketa, edo da euskal musika, osea, bizenak zitzen dut, mesede, kalte... Niretako da musika. Osa, nietako dana da musika. Ez tozu esaten musika inglesa, bueno, esan alda, baina ez da esaten normalien. Hori, baina euskal musikak bai emuten da daukela, ez? Osa, itxen da euskera, ez da emuten da berritxarrak eta izaro, diela euskal musika eta ja. Bai, nik uste dute etiketa hori ejat guztetan asko, ze limitetan dau pilo bat. Eta uste dana da la musika, euskerie da musika horren parte bat, baina inglesa bebai, erdera bebai, piano bebai, gitarra bebai, ez que musika barruen dauz, baina niretako dana da musika, ez dakit. Bai, nire ustez bai. Bueno, eta gero, ingin mini hausnarketa eta berzi egitzea kotzen zukonen inguruan, baina egisa da, ez? Euskal musika da musika eta ja, baina egisa da, igual Euskal Herri mailan bai dauela gertutasun hori edo referente izan aldienak topau aldituzula askoz gertu hau, ez? Adibidez, nik zeakit, Espainia mailan oso famoso dan pertsona bat, da oso famosoa eta ja, eta igual da geratzen jaku oso urrundan, ez? Baina Euskal Herri mailan bai da egisa igual referente edo oso famoso dien horreik be azkenean gertu geratzen diela, eta badauela mini komunidade bat edo zirkulo bat. Hori, esango zeuke mesede garrisa dela komunitate txiki edo txikixau behintzet horren parte izetia. Bai, gainera lehen esan duten arire, hori, osea, daue hemen Euskal Herrixen behintzat komunidade bat sor dute, eta dago oso guai, ze koinziruten dozu zure referente bateaz, niri pasau jatela, eta ikusten dozu, beti ikusi dozu referente bezala, eta gero osaz berekin, eta zaten dozu, jo, da pertsona normal bat. Ja, bai. Eta dau super guai, ze eurek be zuri itxentzue berba izango hasitzen bera bezalako pertsona bat. Bai, eta gainera hori, osa batez be, dauela rollo on bat, eta igerten da hori, eskaintzen zuen bere laguntza edo momentutan, eta hori dago oso guai, bai. Ez nen espero, eta izen da sorpresa on bat. Musika hizkuntza unibertsal badala esango zeuke ido. Hau da, gurote esan, jaio garen lekuan arabera, gure musikako sentsibilidade ero guztuak desberdinak izan leizke. Musikia zera kulturala, ikastan dan zerbait... Hemen zuek behaldo zuen. Egon giten klasien indala gutxi honen inguruen berbetan. Eta, lehen esan duten moduen, musikakin danok sentitzen dau zeo zer. Osa, izen alza musikarixe edo izen alza arkitekto, nik uste sentiruko zule zeo zer musika bat entzuten dau zuen. Segun ze musikakin, ez? Ez euke esango? Osa, igual, komunidade baten musika moduan hartzen dan zeo zer entzuten dugu guk eta pentsetan jaku zarata. Edo, oza, gurtu esan, nik igual bai transmititzen duzku musikak guk musikatzat hartzen dugu neinien. Hori da, bai, gainera, hori, klasien egon gamuten, adibidez ez, Afrikako tribu bateko musika, guretako diesela oiuek edo, eta da super kurioso, edo incluso instrumentu baten izena, bai, aldatzen da pilo bat leku batetik bestera. Osea, bueno, eskain ez dut esan bier, zean kia sartu jod, baina kuerda frotada, guretako biolin bat dana, indian igual deitze jako, un kordófono de kuerda, osea, izenak aldatzen diz pilo bat, bai, eta hizkuntza, osea, musika hizkuntza bat da, bai. Orduen
hizkuntza hori erabiltzen eta ulertzen ikesten dozu txikitatik. Claro. Jaixoten zaren lekuen arabera. Osa, zan gaike hizkuntza moduan unibertsala dela ez, ba hori, lehen esan duzun aldetik da non gana heltzen dalako Hori musika da, modu batera hori edo da. bestera, baina igual guztuen alderdi hori da geisha hau Ikasten. osatzen, oso. hori da, hori da. osatzen dagoen jendartean arabera Bai. baldintzantza da, bueno, ero. Eta bai, eta ikesi bihou entzuten dagoenien zeo zer ez esaten ze da hori, Ja. ze igual beste pertsonaten dako hori da musika, eta gu gauz super sartute gure mundu hontan, eta entzuten dugu beste edo zer gauza dana berritxe guretako, eta ja itzen dugu Aha. Bai, bai. botaten dugu atzera. Bueno, eta ja bukatze fango garen, nahikoa indotu hausnartzia. Baina hori, azken galdera pare bat. Performance bat itxeko abagunia aukiko bazinun, edozein. Osea, izen kontzertu bat, show bat, itxia, igual da. Zeo zer, nun eta zeinekin ingo zinun. Holan. Galdera bat zaie. Ja, bai. Ingonen makrokontzertu bat, naturan, holan espazio handi baten, Oh. eta, de hecho, Monterron guztetan jat pilo bat. Da superleku Dato, bai, Monterronen Bai, gazontxe bertan. bai, hori da. Bai. Osea, beti pentsa bizen dut eta gustako jaten pilo bat emutiemen kontzertu bat, baina, bueno. Ez que oso leku gai, Zeo. Bai, ze ona. bai, Gainera uda, nola, naiz bai, etxeakin. oso guai. Gustako jaten orkesta bateaz, nik alkoanen zuzendu orkesta olan kantaren baten gustako jaten, Ke bai. Ze ona, ze Eta ona. gero kolaborazioa sakokin, osea, artista, ez dakit, guztetan jat pilo bat, bai abeslarisek, bai dantzarisek, poesia marrazkilari bat Buah, zuzenien. ke bai. Ez dakit, Ze ona, gustako ze ona. jaten itxiek, como kolaborazio. laster. Ez da hori, bueno, he venido ya Bueno, badakizue. proposamena eta gure dauenak Hor bideratzen geratzen da, hor geratzen da. Oso ondo ido, eta venga, jaskena. A ber, gure entzuliendako gomendio txoren bat ido. Edo zein gauza, liburua, pelikula bat, seriren bat, abestiren bat, ontxe bertan buruan daukotzuna, eta entzule horrei luzatu guretzesuna. Vale. Venga. Zuek ez dozu bota bier bat, bez? Venga, hasi zu. Lehenengo zu eta hasi zu. gero... Vale, ba, nabielako inklasin emuten eta niretako oinarte salako holan mundu ez ezagun bat, eta bain guztetan jaterako pilo bat, Requiem de Fore. Oh, wow. Epa! Eta ze da Epa. kontestu pixkatu eukitzeko. Da, Fore da konposatzaile bat, Aha. eta Requiema da bere Ah, bere. obra bat. Eta bota hau ze, ez dakit, ba, Bai, lehen aha. egon goizien txokolanak itzen, eta Hori terjatu. Bai. Oso alternatiba. Bai. Ze ondo. Oso ondo. Ikusi, ni hasi naiz ikusten Pose seria. Gure oso ikusi, super gomendagarri. Gomendagarri be bai. Bai, nabilen Oso ondo. Hor serie geratzen baten da. bi gainera, así que... bai. Di pixka luzea kapituloa, baina super gomendagarri. Oso interesante. Ba, azken gomendio moruan nik liburu bat aipatukot. Ontxe, Mariak itxitako liburu bat, bukatu berri dutena, Angel Lertxundin zu Mhm. liburua. Pasa bat guztau jat, oso guztora Oso bai irakurri. do. Bai, Ba- txibiko ez niri. bai. Itxikotzuet. Ederto. Oso ondo, Oso ba, ondo. listo. Ba, mila Indo, esker idoia, Elena. zuek. Hori da, eskerrik asko. Hemendik aurrera. Eta horixe. Mila esker entzule zuri be. Eta espero dau lehenengo elkarrezketatxo saio hau gustora entzun izana. Horixe, eta gero gauzatxo bat, hemen indo bidoia reklutau dugu, ba, ezin zabelako eset esan, baina edo zeinek gure badau etorri igerri da, eukidugu paseante batzuk ondo dikosetan, hemen profesionalismo maila ez da oso altua, así que edo zeinek gure badau etorri kontetan, edo zein gauza, super gonbidatuta zase. Autoinvitado, gente. Hori da, autoinvitado, etorri kontetan, zuen Oso ondo movidak. pasado, oso ondo pasado. Ikusi, idoia Ondo, gomendatu ondo, txema. Idoia. Así que
Listo. Ba, horixe, eskerrik asko eta hurrengora arte. Hurrengora arte entzule.